Kaixo danoi, ongi etorri danoi beste bideo batea. Eta gaurkoan, Nego Ander naiz, artista, musikagile, kompositore eta kontenido sortzailea bai, azken aldixan. Gero bai, gustatu zaten reflexio batik laroeko hamarkadako musikei buruz. Dakitzuen moduan, laroeko hamarkadan esplosio oso altua egon zen Euskal Herrian eta Espainiako leku batzutan. Eta kasu honetan punka izan zen, hemen Euskal Herrian grupo pila auki gen, Madriden bebai egon zian, Bartzelonan, baina, bereziki hemen Euskal Herrian ezagunen punka potentien egon zala, eta horren adibide dira Eskorbuto, La Polla Records, Cicatriz, Rip, eta hainbat grupo garai hortakoa. Gero gisa, heroinian enpaktua egon zala, enoia sartzea debatia zinek sartuen heroinia, baina nik uste dut argi daula, ez? Azkenean ikusi behin hemen movimentu importante bat hasi zala sortzen, eta zela bai movimentu hori geldiketako zeu zein behin. Eta kasu honetan heroinia sartu eben, jende asko fantxakun, jende oso balidua fantxakun, gero zidan asuntoa onzan bebai, ez, jente asko jausten hasi zala, eta horrek sekulako eragin auki ben, familia asko destrozauta, gurasoak, eta jode, pena bat izan zen, la verdad, zatik, guk guri etxaguntuko hau gara joitu bizitia. Gaur egun, por suerte, informazio gixo daku, erramenta gixo daku gure eskura, hankasartze horrek egiteko, eta hori sekulako eragin aukien. Adibidez, gure gurasoan epokakoak izan dira gizinak, eta historia konta egiten dozkue, eta konta egiten dozkue, zela jentia jauzte zan, zela kuadriako jentia gertukoa, egun batetik bestea fan itxezian, eta hor min irreparableak sortu zen gara hortan. Gustako txaten reflexioa ite esango zen ze pasauko eta esan, ez? Gaur egun grupo horrek aktibo jarraiketan behar. Eskorbuto, Rip, Cicatriz, horako grupo horrek. Ni seguru nago gaur egun bizirik egoten bazian, lehenda batzuk izango zian. Ikusi du eurak fandianetik, en el olvido gehatu beharrian, jende asko jarraitio entzuten, generazio barrixa jarraitio musika hori entzuten, benetan impacta egin jozku, ez bakarrik Euskal Herrian edo Espainia mailan, sino Latinoamerikan, Mexiko, Chile, leku horretan grupo honek oso balorauta dauz, eta nik ez dago zalantzei gaur egun adibidez Josu, Juanma, Nacho, Portu, Mahoma, biziriko demazian, ez dago zalantzai estadixoak beteko dira. Osea, gaur egun adibidez La Pollakin pasean da moan, ziren daue gira bat, eta estadixoak beten daue, jente pila faden da kontzertuta, eta nik uste gaur egun grupo horrek egoten bazian, berdina pasako zala. Azkenean kriston impacto euken euran epokan, eta hil zianean ondiokan lehenda ondixoa bihurtu zian. Baina gaur egun egoten bazian, ez dago zarantzadik referente mundialak izango ziala. Bai Eskorbuto, bai Cicatriz eta bai Rip. Pena bat izan zen pasau zena, azkenean eurak ez dauz gure artian, eta hori asumia dut dira. Osea, baina,
de reflexioa hori da, ze pentsa izatu dezu eri. Gaur egun bizirik egoten bazian zelako impactu eukiko egin munduan. Idatzi komentaixotan, a ber, ze pentsa den duzuen.